zergatik irribarrerik herriak ez daitezela borrokan ibil ez itzali gero maitasun begiradarik elkarrekin inoiz ez azolarik ez gorde gero zein ideari gorrotorik esperantzarako beranduegi ez baita Más en este patio expresamos bien alto y con fuerza nuestro deseo de paz. Bakea guztiontzat. Sí, queremos la paz para todos. Soñamos por un mundo más justo, sin violencia de ningún tipo, imaginación, con diálogo y perdón. Bai, bakea nahi dugu atazka guztiak eta gorrotoa gainditu ditzakegulako. Haiek eritrea lan dute. Bortu papera mesedez, eta ja txikienak nortzuk duzue bihotzak hortik, non daude bihotz horiek? Aleren zituk ikusten bihotzak, non daude bihotzak? Oso ondo, venga! Zorionak bakearen eguna da. Mesedez, bakea nahi dugu eta lagunak izan diozu. Bakea nahi dugu eta lagunak izan nahi dugu, ezta? Eta horrela bai lortu dezakegu bakea. Orduan, maitasuna gurekin dagoenez, zaudetenok, erakutsi paperak, ja ez zaude elkarrekin koloreak, nahaztuta daude. Horrek izan nahi duen mugak ez daudela. Eta bakoitzak nahi duen lekura joan aldera. Gaur, hemen batu garen haur, gazte eta helduok geroa gara. Eta bakea amesten dugu gure mundurako. Te pedimos que ayudes a los jefes de los países para que el mundo sea un sitio mejor. Ayúdales a querer la paz y hazles ver la forma de repartir los alimentos que hay en la tierra, para que nadie tenga que pasar hambre. Eta bihotza zebai! Espera, bihotza. amarillo es cada nuevo amanecer, cambia